Gaurkoan txalakari. Kaixo, Estitxupinatxo naiz eta abeslaria naiz. Bueno, txikitatik izan dugu bai familian eta bai herrian musikarekiko, bueno, joera hori edo behintzat bai egila da familian bertze musikari batzuk ere bai badaude. Beratarra naiz eta bera, bueno, nahiko herri musikaria da, musikaria hundilak ateri dire bertatikan. Eta, bueno, ohitura hundila dago bertan musika eskolara joan, ikasketa burutu, eta hortaz gain, ba, bueno, udalak bueno, laguntza dexente jartzen du, ba, hainbat lokaleko, ba, ez alkilerra, baina bai, bueno, zenbat gastu kubritzen ditu udalak. Eta, bueno, ba, orduan, bueno, olako erraztasunak izan eta eskura, pues bueno, hortan sartu nintzen nire bai, eta, bueno, hasi nintzen akordeoiakin, ikasketak egin itun. Gero kantatzen hasi nintzen, bai, ikastolaren bitartez, kantu txapelketetara orkestera hasi ginelako. Eta, ba, bueno, pixkanaka, azkenin joan naiz proiektu ezberdinetan parte hartzen, saltxa ezberdinetan sartzen, eta onaino. Galdera pixko komprometitua da. Egilaran bai hartu dudala parte, bueno, ETB-ko programa ezberdinetan, bai parte hartzen eta baita lanean, ez? Tokatu zai bai batea, posepain mai gisa, bueno, besterik gabe, programa ezberdinetan, abeslariak behar zituzten programa musikala zelako eta bertara lanera, ez? Baina egila da, naizela oso zalea. Holako programak ikusteko, ez zialako gustatzen, baina ez dut ohitura gehiagirik, ez mota hortako programak, ez bertzelako programak ikusteko, egila erran ez. Nik uste dut ezin naizela gelditu alderdi bakar batekin, ez? Ez dakit. Positiboki bai aipatuko nituzke, ba positiboa izan zela esperientzia horrek gerora ekarri didana, ez? Hau da, bueno, gaur egun lanean ari naiz, dexente, gustora nabil, eta, bueno, enukerrangnen horri esker denik, baina bai badula bere garrantzia, ez? Bertan parte hartu izanak. Eta, bueno, aldeen, bueno, agian negatiba, baina badu positibo aldetik ere bai, ez? Ikusten duzu, eta da, han ikusten duzula denetarik, osea, ikusten duzu, bueno, denak daude zu bezala, ez? Zure moduan parte hartzen, euren ilusio guziakin, nervio guziakin, eta ikusten dituzun jarrerak, postire agitz ezberdinak. Agitz ezberdinak ikusten duzu jendia, pos jarrera, bueno, humil batekin ez dakit joakidena arat, pos probatzera eta jende berria ezagutzera, eta izu suerta baldin badago, pos ongi ez, ongi etorria. Eta badaude bertzeik jarrera batzuk, ba, bueno, ba, behintzat nire itzaizkidanak batere gustatzen, eta uste dut, hori dula alderdi negatiba, baino baita ere positiboa, ba, pixkoat ikusteko zer dagoen munduan eta nondikan litzaidake gustateko oneri joatia eta, bueno, pixkoat ikasteko, ez. Bai, izendatuak izan gara, bueno, Kubatikan jaso dugu gonbidapen bat, hango festival batean parte hartzeko, izendatuak izan garelako, ba, atzerriko diska onenaren alorrean, ez. Sailean, eta orduan, ba, bueno, gonbidapen hori aprobetsatuz, gustatuko litze guke, jake, bueno, ba, bueno, Kubara joatea, festival hortan parte hartzera, eta horretaz gain, ba, hango disketxe bat interesatu da, gure asmoa zen, datorren urrengo diskoa, Baionako Agorila disketxeakin grabatzea, baina hango disketxe bat ere bai, egrem, interesatu da, eta ordan gustatuko litzaiguke elkarren arteko, bueno, lanketa baten bitartez, pues, diskoa kaleratzea. Eta, ba, hango musikari, Kubako musikari, edo, bueno, haizu izen handiko musikariekin ere bai elkarlanean aritzea. Eta, bueno, ja, gainera gehi ere bai gustatuko litzaiguke, jake, bueno, bidaia egin behar dugun, pues, aprobetsatu, eta han bira txiki bat egitekoa, Kuba, Mexiko, eta Venezuela, pues Venezuela eta Mexikoko gobernuak ere interesatu direlako. Eta orantxe, ba, bai, crowdfunding kanpainakin gabiltza atope, ba, pentsatu zen bezala, holako proiektu potolo batek, ba, behar dulako sekulako, ba, sostengo ekonomiko bat, eta hortxe, bueno, guentxe horrekin gabiltza buru belarre. Ez da bat ere rexea, eta gainera nik uste dela niretzako lehendabiziko aldia, beti konsideratu izan dut nire burua, pues hori, abesten, eta enuke errango serio, bueno, askoke erraten zidaten, jo, ez ditu zuzara, kantatzen duzunean pertsona serio bat. Bueno, ez dakit, egilarran nire burua konsideratzen dut nahiko persona laia bezala, baina,
baino lanean eta kantatzen dudanen eta bai badutela puntu, bueno, seriotasun puntu bat, ez? Baino claro, danba bezalako talde batean sartzen zarenean, pues bertze ikutu bat eman behar duzu, ez? Danba dauka nahiko ikutu latino nabarmena eta orduan pues azkenean horrek, bueno, kutsatzen zaitu, ezta? Baina, bueno, olakoa naiz ere bai, osea, ateitzen naiz kantatzera, bueno, pues, kantaen arabera, bo, serio edo ateitzen naiz kriston juergan, orduan, oitzen zara. Zure esku ongo bazen, ze euskal talde berreskuratuko zenuke berriz? Pues nik uste itoitz aukeratuko nukela guztien artetik, bai, zalantzari bai. Bueno, ban, ere galdera da, ba, ikusi dituzun euskal taldeen zuzenekoen artetik, ba, zeinekin geldituko zinateke.